Bai. Bueno, ba, arratsaldeon guztioi, ongi etorri. Hau da gure bigarren saioa Zinema Noema jardunaldi hauetan, urtero legez, ba San Telmo Museoan hainbat erakunde laguntzarekin eta elkarlanean antolatzen duguna. Antonio Casado naiz, Euskal Herriko Unibertsitatetik nator eta berehala aurkeztuko dizkizuet, ba nire alboan dauden gonbidatuak. Baina aurretik, ba, eskerona adierazi nahi nuen, batez ere ba, San Telmo Museoari, ba, hau beren etxean hau egiteagatik, baita Governance, Gobernantza Demokratikoko Institutoa ba, parte hartzagatik, eta Madriletik CSIC-eko Instituto de Filosofiari. Gure asmoa, atzo hasi genuen, utopiaz, mintzo, beti izan da, zinemaldiaren aurrean, zinemaldian murgildu aurretik, ba, zinemaz hitz egitea. Hemen gaudenok ez gara zinemagileak, ez gara etorri industriaren izenean, zinemaldiak jende asko biltzen du bere baitan, eta han industriak eta kritikak eta arlo guzti horiek badute beren tokia. Gu hiritarrak giza eta bueno, kulturarekiko eta zinemarekiko ba harremana dugun aldetik, ba zinemaz hitz egin nahi dugu. Normalean ez dugu zinema erabiltzen, ez dugu ezer proiektatuko, hitzari eman nahi diogu garrantzia eta gure artean ba eta zuekin ere bai, ba solasaldi lasai eta atsegin bat eginez. Eguraldia oso polita dagoan kanpoan, beraz zuei ere biziki eskertu nahi dizuet, ba ona etorri izateagatik. Oso labur, ba zeren azken finean ba hemen gaudenok ba Donostian lan egiten dugu, kulturarloan eta aski ezagunak Donostia toki txiki bat baita. Labur-laburrean aurkeztuko dizuet, hasteko nire ondoan Olatz González irakasleari, bera antropologian doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitatean antropologiako eskolak ematen ditu, Hezkuntza Filosofia eta Antropologia fakultatean, eta batez ere, baina aldi berean, eta horregatik dago hemen gurekin, zinemagilea ere bada, eta zinemaren bidez, eta zinema bera, ba, ikertu izan du. Bere agian ba, duela bueno, pilota bat eta pilota bi filmak ekoiztu zituen, eta bueno, bere jarduera akademikoan, ikerkuntzan, ba, kirola, generoa eta harremanak oroar ba, ikertu izan ditu. Bera, bizkaitarra da, oker ez banago. Bizkaitarra, ez da? Bai, bilbotarra, bai. Bai. Eta bera ondoan dagoen Josemi Beltran, zarauztarra, bai. Bai. Naiz eta Donostiako zinema munduan oso murgilduta, kulturetxeko arduraduna oia, Larrotxenekoa, edo... Bai, Intxaurrondon, Larrotxenen. Eta, baina batez ere, bueno, nik ezagutzen zaitut, ba, oraingo terrorezko aste hori, azaroan izango duguna ba, koordinatzen duzulako, eta baita giza, bueno, zinema, giza eskubideen zinemaldian. Biak Donostia kultura ba, unitate, zinema unitatetik antolatuak. Josemiren ondoan, Ane Rodríguez dugu, bera da, bueno, Josemi bezala, kazetaritzan edo komunikazio zientzietan aditua, baina hiri honetan ba, ezagutzen dugu Tabakalerako zuzendari kulturala gisa. Azken bi urte hauetan ba, Tabakaleratik gauza asko pasa dira, gauza asko egin dira, eta bueno, aurretik ere, Ane bia proiektuan zegoenez, ba, bueno, plazerra da handia, zuek guztiok izatea hemen, eta Tabakalerak ezin zuen utxe egin. Eskerrik asko. Eta ondoan, Kepa Matxain, Kepa Arte Ederretako fakultatea, ez? Ez, ikusentzunezko komunikazioa. Ados.
Leioako kampusean. Ez, Mondragonen. Mondragon. Bueno, beraz, beste unibertsitate bat hemen ordezkatuta. Nik ezagutu dut Kepa beste bere kideekin batera hiru damatxo proiektuari esker duela urte batzuk hasi ziren oso bideo freskoak eta kitzigarriak egiten batez ere YouTubeen eta hiru damatxo mosketeroak bezala lau dira, laukote bat da hemen Donostian bestean dago. Bai, hemen eta nik adibidez aurtengo kronika, ez, korrikaren bideoklipa ekoiztu dute, oso bideoklipa mugitua eta dinamikoa, eta literatu, eta, bueno, literaturia jaialdian ere bai, ba azken bideoa. Beraz, nik ezagutzen zaituztet justu kulturarloko ikusentzunezko ekoizle gisa. Eta, bueno, gaurko gure gaian nola denez, ba, kulturaren etorkizuna, edo ea zenbat etorkizun posible dauden ba, kulturarloan hiri honetan, ba, gonbidatu nahi nituen hiru damatxo, hirurak hemen izatea agian gehiegizkoa izango zen, baina Kepa dugu ba, hiru damatxo ordezkari gisa. Esan dut gaia dela ba, etorkizuna da oroar ziklonetako gai nagusia, baina kulturan zentratutuko gara, hiri honetan gainera ba, kultura hartu duen garrantzia bueno, ukaezina da, justu 2016-ko biharamuna edo ondorengoa edo legatua ari gara bizitzen edo asmatzen, eta gai hori ekarri nahi genuen. Baina zinemarekin lotuta. Beti zinema erabiltzen dugulako, ba, euskarri edo aitzakia edo gaia ba, beste hainbat gauzen buruz ba, hitz egiteko. Gero, bueno, hemendik aurrera ja gaur bertan kazetari batek, bueno, gure komunikazio ardura dunak esan zidan. Bueno, hemendik aurrera 10 egun ahaztu kultur gaiaz eta bakarrik zinemaldia izango da protagonista. Egia da zinemaldia da oso proteikoa eta zinemaldia tabakaleran dugu eta baita glamurrezko fotokoloietan zinemaldia asko daude gure zinemaldia erretan baitan, ezta? Gero galdutuko dizuet ba, zinemaldiari buruzko ba, datuak edo iritziai buruz, baina atzo olatzekin berba egiten genuela, gogoratu ginen, bueno, gogorarazi zenidan, ba, Arjus iria gaur aurtengo kulturiri butza, mentunetan Arjusen dago, Dinamarkan, beste hiri batekin batera, eta galdetu nahi nizun azteko, ba, no, bueno, nolakoa da Arjusen hiriburutza, aldea dagoen Donostiarekiko, ez dakit aztia izan duzun ikerkuntza sakona egiteko, baina ze berri. Bueno, Oruz. Haiek egiten duten moduan, da ba, Donostia bezalako hiri oso txukuna, oso garbia, eta horrelako ba, niri pixka bat hilda dauden batzuetan, hilda dauden esan baten dutela, kultura gehiegi dagoela, baina ez dagoela ere ba, gauza zikinak, edo eskaleak, edo horrelakoak, eta ni hori ere ba, iruditzen zait, edo mugimendu gehiegi ez dagoena baizik, eta dena dago oso ordenatuta, eta hori ere igual hemendik ere komentatu aldugu ze kulturaren kontra doala nire ustez, no? Osea, nik ustot iriak izan behar direla asko zikinagoak, eta kultura ere askotan, nik gutxien esan ikusi dudana, Donostian badago zikinkeri gehiago, bestea baino, baina Europa goiko ba, iparralde hori ba, ikuste, garbiegi ikusten dut nik. Hori esan da, gustatzen zaidala baita ere, baina, porque Danimarkako umorea ere ikusten dut, osea,
ba gustatzen zait, osea Dinamarkako jendea gustatzen zait, gainera ka honi han nengoen gonbidatuta pelikula bat egin dudalako Danimarka batek, ba Danimarkako batekin. Jorgen Lez zuzendariarekin. Bai, Jorgen Lez zuzendaria da zuzendari zinemagile independente bat egin du elkarrekin pelota bigarrena, berak egin zuen pelota, osea pelota deitzen sana, lehenengoa esaten dugu. Ni berak egin zuenean ba 10 urte besterik ez neukan, bera 80 urte dazka orain. Orduan ba han egon ginen eta kuriosidade bezala kontatuko dut sartu nintzela metroan, bueno metroan metro ez tranbian eta bat batean han urrengo geltokiak esaten zuen abotsa Jorgen Lezen abotsa zala. Osea Jorgen Lez zinemagile independente batek egin duela bera jaiotakoa, hango jaiotakoa egin duela, nolabait tranbian entzuten dan abots hori. Eta hori ba, berezitasuna gutxienez Dinamarkako sensibilitate bat daukate ba, zinemarekin eta intelektualidade edo kultura, goimaiako kultura egiten dutenekin. Bo, trampa bat ere badago, bera turren esataria ere bada. Osea, orduan normalean jendeak ezagutzen du batez ere turra, turrean transmititzen duelako, no retransmititzen duelako. Horregatik eta orjus oker ez banago Donostiaren tamaina gutxi gora bera bai, badu, ezta? Bai. Gutxi gora bera da eta bueno, ba esan dudan bezala nik bakarrik zentroa eta baita museo etnografiko ere berez gonbidatuta nengoenan bizitzen, osea bizi naiz museoan bertan, badaukatela logela batzukan, oso museo interesgarria da. Baina bai ikusten dut, osea ni Marruekosera joaten naiz askotan eta ikusten dut Europa pixka bat dagoela un poco ez dakit garbiegi. Bueno. Onan entorrela justu ba, Kursalen parean dagoen bueno, ibaia eta bestaldea, bibopen inguruan ari dia margotzen, txuriz-txurita, nire ustez aurretik zegoena etzegoen zikina, baina hala eta guztiz ere, ba, ematen zuen azken ukituak ja ematen zinemara hilden aurretik. Bueno, Zarautzen jaioa, baina suposatzen dut zinemarekiko zure harremana, Josemi, aspalditik datorrela. Gogorat, zein da zure lehenengo oroitzapena hemengo zinemaldiarekin? Bai. Ba, ni batallitas kontatu gabe, bueno, oso txikitatik ba, nire hobia eta nire pasioa zine zaletasuna izan da, eta zinea. Eta lehenengo aldiz ni Gasteizen bizi izan naiz, bueno, nire bizitza gehiena Gasteizen, eta lehenengo aldiz etorri nintzen ona zinemaldira, laurogeita hamabian, uste dute gainera urte horretan Alas de Mariposa filma aurkezten zen, gazteiztar batek egindakoa, eta gainera sari handia lortu zuen. Eta, bueno, berarekin etorri ginen, baitaren, banengoen ja kazetaritza munduan praktikan bezala, ba, aldizkari unibertsitateko aldizkari batean gainera, zineari buruz idazten, eta nire lehenengo esperientzia izan zen hemen, kritikari edo... Akreditazio eta guzti. Bai, akreditazio eta guzti, eta komentatzai egiza eta bar, en blogak ez ziren existitzen gara jontan, baina bai, bueno, horrelako aldizkariak edo... Eta, bueno, handik aurrera ba, jarraitu nintzen etortzen, urte-zurte, eta bota, bueno, gaur egun ba, sorte handia daukat, zeren nire zaletasuna ba, nire lanbidea no? Izan da, eta da. Eta nik gustatuko litzateke, bueno, gero agian hitz egingo dugu horri buruz, baina bueno, gu, batez ere kultur programatzaileak edo nik uste dut bitartekariak garela, no? ez gara oso garrantzitsuak, eta noizbenka bueno, ba, daukagun mania ba, gure ez dakit presentzia edo gure nortasuna usteko egiten dugun kontuetan, behar ditu uste dut garrantzitsuena dela bai jendea, publikoa, sortzailea, eta guk bakarrik gara ba, tresna batzuk. Bueno, ba, gauzak gertatzeko tresna batzuk eta bueno, laguntzeko, bueno, garrantzitsua da hori ere baita ere, eta sortzaileek behar dute hori baita, baina bueno, gustatuko litzaidake bueno, ba, gehiegi ez hitz egitea gure lanari buruz, baizik eta ba, bueno, jendeak edo zuek edo
publikoak, sortzaileak, nola ikusten duzuen, bueno, ba, hemengo egoera, ez dakit, bai, arazorik badauden, agian ez daude inoko arazorik. Gaudela hiritar eta ditu eta zale gisa, ez ordezkari gisa, ez gara, hau ez da mai inguru instituzional bat, baina gure artean lehen eta gero zuekin komentatu nahi dugu, ba, bueno, zinemak eta zer ematen digun kultura ulertzekotan, kultura ulertzeko eta kulturaren erronkak eta arriskuak edo plazerrak ulertzeko aleginetan. Anek, zein izan zen zure lehenengoa? Zinemaldia? Bai. Laurogeita hamabostean, orain txain ezan, banekin 17 urte egin zela eta 85. Bai, nire zaletasuna nik usten dut hasi zela ere bai, ja bup egiten ari nintzanean, eta orain ere ari nintzen akordatzen Hernaniko irratian Molotofen bai, saio txiki bat egiten genula zinemaren inguruan, eta nik usten dut izan zela institutoko eskolako irakasle batek pixkat bultzatua, ez? Eta gero ja, 85ean, izarren bidez edo bitartez gidatu nintzen zinemaldira, ez? Urte horretan, Susan Sarandon zetorren Mel Gibson, eta batean zen, bueno, ara hurbildu behar dut, ez? Eta nolabait, akreditazio bat ere lortu nuen, eta orduan hasi nintzen nolabait zineman, ez dakit, pixkat mamitzen, ez? Egunean 5 filma ikusten, ze nik usten dut denak pixkat mozkortze dela zentzurretan, baina bai zela aukera bat, nolabait bestalde urtean zehar zinemara iristen ez ziren filme arraro hoiek ikustekoak, ez? Edo subtituloekin, edo hainbat herrialde desberdinetatik zetozen historio ba interesgarriak, ez? Eta nik usten dut gaur egun ere bai jendea eta gu horretara goazela, ez? Egia da, eta gero hitz egingo dugu seguruenik, nola beste kanal batzuk ere iriki diren eta orain zinema aksesibleagoa den, baina nolabait zinemaldiak beti markatu izan du nolabait ba rareza horiek ikusteko modua, ez? Eta bueno, zinemaldian ikusten ez baduzu filma hori, ba hien ez duzula sekula berriro aukerarik izango, ez? Kepa, nik Donostiarra tzat ematen zaitut, ez dakit? Bueno, Donostiarra ez ofizialki, baina guk Añorgatarra gara. Eta Añorga da Donostiako oso periferiako auzo bat, eta bakizu periferiako auzoetan askotan gertatzen den bezala, ba, identitarioki oso bizi dugu Añorgatatasuna oso sendo. Hora, nik beti zaitet Añorgatarra naizela, baina, bueno, Donostiar etiketarekin ere komodo nago. Nire kasuan oso memoria txarra daukat, orduan anekdota berezirik eta ez du gogoratzen zinemaldiarekin lotuta. Bai gogoratzen dudana da, ikastolarekin joeten ginela Belodromora, oso txikitatik, eta Belodromoko saio horiek ikusten genituela zinemaldian. Eta gero ja urte luzetan ez daukat hola oroitzapenik, eta gogoratuko nuke ja gero 18 urte bete nituenean, ba aritu nintzen udara batean Bekadun berria egunkarian, eta justu kultura sailean gainera. Eta ba, Bekadun aldia bukatu ostean ere, justu bukatzen zen Donostiako zinemaldiaren garai hartan, orduan tokatu zitzaidan, justu nire aldia bukatzea zinemaldiarekin, ez? Orduan, aste osoa pasa nuen, ba, bai kronikak egiten, bai zuzendariak elkarrizketatzen, aktoreak eta beste, ez? Orduan hori 18 urteekin, ez? Izan zen horako, bizka txiki sentitzen zen, ez? Oso gazte eta jo, ikusten zenuen parean ez dakiz ez zuzendari eta jun bartzinen, eta garai hartako ingles kaiskarrarekin galdera batzuk egin, eta ba, hori xego batzen dut. Orduan ezagutu nuela zinemaldia barrutik eta nola funtzionatzen duen, eta intentsio. Akreditazio horrekin, ez da? Akreditazio horrekin. Bai, bai, bai. Ematen du, paso errituala daila akreditazioa lortzearena. Eskerrak antropologo bat dugula hemen gurekin, gero hitz egingo dugu kulturaz. Baina gaur, hemen sartu aurretik, sartu irten txiki bat egin dugu Hitchcocki buruzko erakusketan, hemen dagoena, urrir arte egongo da, oker ez banago. Eta, bueno, nik interesan eukan, ze justu ba, saio honen gaia aukeratzerakoan, akordatu nintzen The Birds, Los Pájaros filmarekin, eta atzo ere, ba, ametxeta zitzein genuen, ba, alderatu genuen, konparatu genuen zinema eta ametxak, edo amesgaiztuak, eta utopia eta distopiarekin, ez da? Egon ginen luze ba, aztertzen zergatik batzuetan ba, etorkizuna irudikatzen dugunean ba, beti apokaliptiko xamarrak jartzen
garela eta zergatik eta zergatik daude hainbeste distopia zineman eta literaturan. Bueno, Hitchcocken nire distopia favoritua edo film apokaliptiko favoritua da The Birds noski. Eta galdetu nahi zuenea ba zuetako ala den ala ez badago kutunen bat Hitchcocken filmografiaren barruan. Bueno, nire kasuan niri psikosis asko gustatzen zaitu, batez ere hiltzen duelako protagonista edo pentsatzen duzuna protagonista dena hiltzen duelako berehala, no? Eta hori iruditzen zait oso ausardi handiko gauza bat, no? Filme batean. Baina lehen komentatu dugu guri txikitan, osea niri txikitan gustatzen zitzaidan batez ere Hitchcock presenta hori, no? Osea, hoiek kapitulo hoiek atzo komentatu zutela nolabait zirela Alfred Hitchcock presenta. Bai, Alfred Hitchcock presenta, ez da. Eta bazegoela niretzat bat, izugarri geratu zaidala buruan beti, osea bai, pues oso izugarrizko pelikula iruditu zaidalako eta zan preso bat fugatu naizuela. Kartzelatik atera naizuela eta enterradoreak laguntzen zituen presoak ateratzeko. Orduan bat hiltzen zanean, preso bat joaten zan ba hildakoarekin batera eta gero enterradorea joaten zan eta ateratzen zuen, no? Ilobetik. Eta bera tokatzen saionari, tokatzen saionean protagonistari ateratzean eta dagoenean hori egiten, joaten da, ateratzen da, sartzen da gorpuarekin eta baina ez inorrez dator bere bila, no? Eta saos hor sartuta, ilobian sartuta eta ber ze gertatuko den eta pasatzen da denbora eta berak badauka hiru pospoluak jakiteko aber ze gertatzen data eta momentuan azkena pizten du, begiratzen du gorpua eta enterradorearen gorpua da. Hori da niretzat, osea benetan historia, osea oso ona. Ezin zenuen lo egin gau hortan, ez da? Eta denbora, denbora egona, osea hori izan da niretzat, osea txikitan ikusitako gauza bat. Benetan, bueno, atzo komentatu izan zen, ba, filma ona bada, ba, ez dugu lorik egiten. Beraz, Bai. Ba, nire txar jizko da, bueno, ba, artista handien artean egongo litzateke duda barik, ez bakarri zine munduan, baizik, eta kanpoan baita ere, ez da, nire txar jizko da forma sortzaile bat, dauka, ez da oso humanista, esango nuke, baina dauka krudeltasun puntu hori eta baita ere begira da oso eskorra gizonei buruz eta humanitateari buruz. Bueno, aktoreak, pertsonak ez dira garantzitsuak, beradentzat dira ojetu bezala, no? Edo txotxongillo bezala eta berak mugitzen ditu dena, eta bai irudiak, bai soinua, bai musika, eta nire txat hori da zinea batez ere, no? Eta gustatzen zaidan gauza da berak gainera mugitu zela Hollywoodeko sistema industrial baten barruan, berak lortu zuen, ba bueno, hori bezalako film arraroak, oso ondik ikusten badugu edo arraroak. Naiz eta kanpotarra izan. Bai. Edo agian horregatik, agian kanpotarra zelako... Bueno, bazauden kasu asko Hollywoodeko mundua, no? Fritz Lang eta, bueno, etorkin asko zeuden lanean, no? Barruan, ez dakit hainbeste garrantzia zeukan hori ala ez, baina bai, eta gainera Hollywoodeko izarrekin, bai Cary Grant, bai Grace Kelly, eta bar, eta ahi ez ziren, ba, bueno, ez dakit agian gaur egun Bontierrek egiten duen bezala, no? Baina Bontier dago, ba, orain kulto zinegile bezala, baina Hitchcock egiten zutun filmak eginda zeuden, ba, lehiatilan, ba, hori, sarrerak saltzeko, eta sarrera asko saltzen zituen baita ere, no? Baina hala ere, Los Pájaros, edo Psicosis, edo batez ere Vertigo dira, nire txap Vertigo da film abstrakto bat, atxo egitxekin genuen horri buruz baita ere, atxeko zora zaldia, no? Eta, bueno, esan daiteke ba, gaur egun Lintzek egiten duen bezala, edo
eta niretzat da hori, bueno, ba zoragarriena Hitchcocken kasuan, no? Hori, heltzen dena edo zein pertsonari registro edo maila altu batean edo peripezia bakarrik. Gaur egun horrelako filmak arrakastatxoak izango zirela uste duzu? Nire zalantzak ditut, egia esan nire zalantzak ditut, ez dakit. Baina egia da, nire kostatzen zait, no? Pertsona bueno, birgin baten buruan sartzea, no? Lehenengo aldiz, psikosis ikusten baduzu edo vertigo ikusten baduzu edo los pajos agian zuek ikasleak ba dituzuen, ba agian, bueno, hori ikusiko duzu asko sobeto, baina nola ikusten dute hori gaur egun, no? Baina nik uste dut bai ez, Hitchcocksek mantentzen duela energia hori eta hipnosi kapasitate edo almen hori baita ere zuzendariak mantentzen duela. Nik ez dakit ikusten duten, zalantzak ditut nik ere. Ba, nik uste du bai ez. Nik adibidez nire semea, ba, 9 urtekoa daukana, ez da Hitchcock, baina El Pequeño Salvaje jarri nion, eta gainera frantsesez, eta subtituloekin, Trufona, eta ikusi zuen, baina zegoen benetan super atento. Nik uste dut zine ona denean jartzen badiezu, ikusten dute eta klasean nik askotan jartzen ditut zinea. Beraz, zu antropologa zara, kultura duzu objektu zientifiko gisa, zinema erabiltzen duzu, baina kulturari buruz, nola ikusten duzu zinemarekin harremanetan dagoen kultura hori? Definitzera ausartuko zinateke? Bueno, definitzen badute kultura hitza. Osea, oso polisemikoa da, eta badaukagu nolabait gutxienez hiru esan nahi nagusiak edo. Dala kultura naturarekiko kontrajarria hori, osea, gizakiaren estatua edo estadioa, nolabait badago momentu bat izaki bat dagoela, animali badana, baina pausu bat ematen du, Lévi-Strauss-ek esaten duena, paso naturatik kulturara pasatzen den igaro bide hori. Baina kuriosit, osea, dana hori da lehenengo esan nahia, baina, klaro, asuntoa da, hori da homo sapiens sapiens berezitazuna, hau da, dakigula, dakigula, osea, dakien, dakien hominidoa edo, osea, konstientea garela hiltzen garela, edo konstientea garela existitzen garela, hori da kulturaren mamia, nolabait, erreflexibitatea, no? Osea, kulturaren erreflexibitatea, baina, klaro, hori lortzeko, individualki, ontogenikoki, osea, bakoitzak, hori lortzeko kultura baten barruan egon behar da. Testu inguru kultura, atzoa esaten zute, gizarte utero hori, no? Azken finean, osea, zu ez zara gizaki, osea, gizaki ez zara munduratzean, jaiotzean, baizik eta egiten zara gizaki, no? Egiten zara gizaki, osea, egiten zara kontzientea, osea, autokontziente. Hori da, bigarren, osea, kultura zehatz batean bizi zara, familia baten barruan, kultura baten barruan, hizkuntza baten bidez egiten zara gizaki, testu inguru kultural baten bidez, eta hori da nola bigarrena, eta hirugarrenan goi mailako kultura ezagutzen duguna, literatura, musika, hori da hirugarren esan nahi. Nik uste dut hirurak daudela nolabait lotuta, azken finean da izpiluarena, no? Bestea beharrezkoa da zu konturatzeko zer zaren. Ze kultura da gauza bat agertzen dela topaketan. Zure normaltasuna ez duzu ezagutzen beste baten aurrean jartzen zaren arte. Ezin duzu zu pentsatu zer zaren ez baldin badago beste bat zurekiko harremana daukana eta desberdina dana. Beraz, kultura da gauza bat agertzen dela topaketan, kontaktuan, eta bestea oso garrantzitsua. Eta topaketa horretan, batzuetan oso iezkorra da. Eta agian horregatik, batzuetan fokalitzatzen gara emaitzan, edukian, produktu kulturaletan, ez da? Haneri galdetu nahi nion, justu, tabakaleran bi urte eman eta gero, nola ikusten duzu hori, kulturaren definizioa, ea harremanetan dagoen, ea produktuan, zen irustez, momentu honetan Donostian dagoen laborategirik handiena tabakalera dugu. Ez dago gure laborategirik handiena, ez dago Miramonen, ez Ibaetan, oso gertu dugu. Eta han irustez,
ez bakarrik edukiekin, baizik eta prozesuekin, eta harremanekin, eta topaketekin, ari zarete etengabe lanian. Hala da? Bai, leheno ez dakiten bena aipatzen genuen, edo leheno aipatzen zen behintzat 2016 legatua eta bartzertan gelditu den, hiriak zenbateko programazioa daukan, eta nola mamitzen den guzti hori gehiegizkoa den ala ez, nik usten dut gauza garrantzitsuenetako bat dela ikustaraztea ere bai kultura ez dela soilik produktu bat edo produktura iristeko prozesu batzuk behar direla, ez? Eta zentzu horretan, bai dira prozesu batzuk eta lan batzuk ateatzean egiten direnak, ez? Tabakalerak, azken finean, estudioak dauzka, tailerrak, egonaldiak, kanpotik datozen artistak, baino bertan daudenak ere bai. Eta bai da gure lana sustatzea esperimentazioa, baino espazioa eta denboraren bidez. Ambito akademikoan badakizue ikerketan olako garrantzitsua den, arte mailan berdin eta artea esaten dudanean ikusentzunezkoak ere badiot, ez? Oraintxe bertan ikusmira berriak izeneko programaren barruan bost zinemagile daude Tabakaleran zinemaldia eta Tabakaleraren eskutik sei astez beraien proiektuak mamitzen eta egin duguna proiektuarekin da kanpotikan ere bai eta bertako hainbat zinemagile gonbidatu masterclassak emateko eta pixka tutoritza bat egiteko, ez? Ordan prozesu horiek oso beharrezkoak dira, ez daukate horrenbesteko erreperkusio bisiblerik, baino bai epe motzean edo epe ertainean behintzat bai daukate erreperkusio bat produkzio horretan, ez? Ehun sano bat baldin badaukagu, azkenean produkzio hori emango da eta denek ikusi ahal izango ditugu zineman askotan hitz egiten da, ez? Ia euskal zinemaren osasuna nola dagoen orain, ez? Nik uste dut horrelako prozesuak egitea garrantzizkoa dela eta gaina nazioarteko beste laborategiekin harremanetan jartzea, ez? Edo estatu mailan dauden zinemagileak ere honea erakartzea, nik uste dut badaela hainbat elementu irian lehenotik bat zeudenak, zinemaldia noski aipatu dugu behin eta berriro, edo Donostia Kulturatik egiten den programazioa, baina Tabakalerarekin eta beste eragile batzuekin batera, nik usten dut, badaudela beste esparru batzuk, non beste gauza batzuk zaintzen direnez. Udan ere mintegi bat egiten da, da mintegi oso espezializatua, eta egia da, ba, 30 bat pertsonentzako dela edo etortzen direla, baina garrantzizkoa da hausnarketarako espazio horiek ematea, ez? Orduan, ekilibrio horiek eta balantze horiek, oreka horiek topatzea garrantzitsua da. Leheno, Josemik esatezun, ez? Ia, zuei zer iruditzen zaizuen edo gero galdetuko dugula, ez? Agian programazio gehiegi ote dagoen edo ez, baina nik usten dut ateatzean gertatzen dena ere garrantzizkoa dela eta hor jarri behar dugula oraintxe bertan arreta. Gauza bat komentatu nahi diot, ze lehen esan dut, no? Oso garbiak direla gure hiriak, eta niri Tabakaleran gustatzen zaidana batez ere plaza bezala erabiltzen dala, no? Nerabeak joaten direla mobilekin wifi hartzera, etorkinak igual etxean ez daukaten lekua ba, joaten dira nolabait egotera, eta hori niri irutzen zait oso garrantzitsua, osea, nazketa hori adinen artean, jende artean, eta nik gustote gauza oso garrantzitsua da eta Tabakaleran gustatzen zait batez ere. Bai, Ubiken ikusten da hori adibidez, konbibentzia hori, ez da? Belaunaldien ezberdineko jendearen artean, jatorriz ezberdinen artean. Herria egiten denea, hobeda negotea zentro komerzial batean, baina. Edo McDonald's batean, baina. Ba, eta uste dut, justu hori, gazteak erakartzen saiatzen ari zaretela, ez da? Bai, baina agian gure erronka da ikustaraztea ez dela McDonald's bat. Kultura eskaintza badagoela eta hori, eta egia da, ze artegune edo kulturagunek ez du izan nahi bere barruan edade horretako jendea, ez, gazteak. Ze bai da edade bat oso zaila nolabait kultura kontsumitzaile bezala, ze azkenean ohiturak asko aldatu dira. Eta, bueno, guk hor dauzkagu, eta ia da ez dela erraza gure programara erakartzea. Beraz, joan den neguan egin deguna bai izan da alderantziz. Gu joan eta beraiek ezagutu,
galdetu eta beraiekin proiektu bat hasi, ez? Arrotuileak deitzen dioguna eta nolabait, ba bueno, hortikan bai proposamenak atera direla rap egiten ikasteko tailer bat egitea, argazkigintza, ez azkenean begira jartzea gea egiten denbora handia pasatzen dute selfieak ateratzen, koreografiak egiten. Ordan, bueno, iruditzen zait erakundetik ere bai eta instituzio programatzaileetatik begiratu egin behar degula ze interes dauden, ez? Soilik gure burura begiratu eta bueno, hau da gure proposamena, ez? Eta nik uste dut hor kulturaren etorkizuna hitz egin behar badugu, horri jarri behar diogula harreta gazteak erakarri nahi baditugu. Bai, gainera bitxia da zeren agian ez dira sartzen zine aretoetara, gure programazioa ikustera, baina egon daitezkean eserita telesail bat ikusten bere mugikorrean wifiarekin, no? Eta ez dakigu ze telesaila da, baina daude kultura kontsumitzen, kultura eraikin baten barruan, baina ez beste erabatiten, bere kabuz, inor kontrolatu gabe, no? Orduan, pizkat hori da aldatu dena. Baita. Gure galdera zan pizka bat errotorika, badakigu badagoela etorkezun bat kulturarako, baina galdera nahi genuen, nolabait, eraman, ba, ze nolako etorkizun posiblek dauden, ez da? Donostian hiri honetan bertan, ez da? Eta batzuetan, ba, aldi berean badaukagu, ba, hori, ba, zuen programazioa eta gero programazio paralelo bat, baina oso leku berean. Kepak, zuk nola ikusten duzu gazten erronka hau? Bai, nik uste dut denok hau zaudela hemen, Donostiar izatea luxu badela zentzu horretan, ez? Ostegun batean dauzkazu hiru ekitaldi solapatzen direnak, daukazu Tabakaleran hitzaldi bat, Santelmo Museoan erakusketa bat eta nik ez zer da egite hemen edo Dabadaban kontzertu bat, ez? Orduan, bueno, luxu bada, baina aldi berean ere izorratzen duzu, hiruretara joan nahi duzu eta ezin duzu hiruretara joan, ez? Orduan zentzu horretan, nik uste dut eskaintza kultural instituzioetatik dagoen eskaintza oso aberatsa dela, eta hori ala dela, ez. Bestalde iruditzen zait, hori hain aberatsa izateak ere, joera batzuk sortzen dituela, eta esaterako, ba, kultur panorama horretan hartzailea, normalean, ez beti, baina askotan elementu pasibo gutxa izaten dela, ez. Alegia hor dago eskaintza kultural bariatu bat, eta zu aukeratzen duzu, ona joango naiz, ona ez naiz joango, eta ona joango naiz, ez. Ordan zu, hartzailea esteko pasiboa, ez. Orduan, egia da zentzu hortan Tabakalera igual, izan daitekela salbuespena, ze gazte jendeak, bai lortu dute nolabait gazte jendea bertara joatea, baina igual egia da gainontzeko kultura eskaintza instituzional horretara gazteak erakartzeko zailtasunak egon badaudela, ez. Baina, bueno, ni naiz harritzen, ez, ze egia esan, ni gazteak ikusten ditut bestelako kulturren eremu batzuetan, ez, adibidez, gazte pila bat ikusten ditut, esan dudan bezala, Dabadaban kontzertuetan, edo bukuski batean, agian ez, azken aldian isuna jartzen ari zaizki kontzertuak antolatzea, baina. Edo ni zer dakit, Antigoko gaztetxeko zinemaldi alternatiboan, edo Letamanen, edo aste nagusian bertan Piratek antolatzen dituzten kontzertuetan, ez. Horan ikuste dut, gazteak joaten direla kultur ekitaldietara, baina badaudela espazio batzuk afektiboki gazteek gertuago sentitzen dituztenak ziur asko beste batzuk baino, ez? Eta errazago joango dira lanik zer egiten. Badibidez, astelen batean zuk zure emailean jasotzen duzunean Dabadabako newsletterra, pues bueno, igual hiru kontzertu aste horretan dauden hiru kontzertu ez dituzu ezagutuko, baina bueno, Dabadaban egingo dutenez agian gerturatuko zara, ez? Aldiz, nik zer dakit, Donostia kulturako newsletterra jasotzen duzunean, igual gazte bezala ez diozu alako fidelidaderik ematen, ez? Igual joango zara bereziki interesatzen zaizun ekitaldi konkretu bat balin badago, ez? Baina Dabadabari aitortzen diozun fideltasun edo konfiantza hori ziur aski ez diozu aitortzen bestelako instituzio bati, ez? Ora, nik uste dut, guztiz gauza arrunta dela. Alegia, gazteak joaten direla, batez ere, gazteek eurek programatzen duten eremuetara, ez? Izan gizarte antolatuan, ala izan, eremu pribatutik egiten denean ere, ez? Eta irutzen zen zentzu horretan erakundeek egin beharko luketena dela, batez ere, babestu gazteek programatzen duten guneak, tokiak, alik eta laguntza gehien eman, eta ez tematu hainbeste, beraiek gazteentzako egokia dela uste duten hori programatzen, baizik eta kontrako, ez pixkalen anek esaten zuenaren hildotik. Bai, programazioaren logika horretan, ba, klaro, leia baten moduan irudikatzen badugu, ba, ari gara denok lehiatzen, oso publiko urri
baten arreta bere ganatzeko, ez da? Agian, buelta ematen badiogu programazioaren logika horri eta ba, agian betik goraino, ba, nik ez dakit nola egiten den hori, baina, baina suposatzen dut interesgarria izango dela, ze bestela urte osoa ematen du bata bestearen atzean ari garela ba, lehian, ez da? Orain, zinemaldia, gero badator terrorezko astea, gero feministaldia, badator Gabonak pasata gero Dog of the Bay jaialdia, gero literaktun, bueno, ez literaktun pasa da batetik, ez? Ematen du, egutegia dela etengabe, gurpil bat, nun jaialdiz jaialdi ari gara ba, publiko txiki baten arreta ba, bueno, burrukatzen, ez da? Dena den, ni gehitu nahi dut, gazteen azentuari buruz, bueno, konparak eta sartzeagatik, pentsatzen badut ni 20 urtekin, edo 18 urtekin zineklub batera joaten nintzenean, ni gazte bakarra nintzen, osea, ni nintzen argargoena, eta beste jendea ba, normalean ba, helduagoa zen, eta bar, orduan, nik ez dut uste hainbeste aldatu denik, zeren uste dut ba, adin hori, edo adin horrek behar duena da bere bueno, kontrolik gabeko espazio bat lortzea, beraiek aukeratzen dute non egin non egon nahi dute, ze ikusi nahi dute, eta inposatzen badiezu, ba, bueno, ba, kontra egiten dute beti, no? Eta nik uste dut hori adina kontu bat da, orduan, garrantzitsua da gauzak egotea, eta nahi duenak, ba, joan da, joan da dira, hori da, zuk esan duzuna, etortzen ez badira, ba, bueno, hobe da zeo zer eskaintzea, ez eskaintzea baino, no? Baina nik uste dut, bueno, gero bestaldetik, orain kultura, bueno, ba, accesibilitate handiago bat dauka, gu bakoitza, gure etxean daukagu zine historia osoan YouTube-en, ordaindu gabe, iaia, ikusi dezakezu nahi duzuna, edo zientxari buruzko itzaldi bat, edo irakurri edo zein klasiko bat, eta nik uste dut hori, bueno, ba, lehen konparatuta, ziurazki, ba, jendea gehiago irakurriko du, film gehiago ikusiko ditu, eta ni ziur nago horrekin. Baina agian beste modu batean. Beste modu batean. Adibidez, zinekluba aipatzen duzu, bai, formato bai. Klasiko bat, nik oraindik ere ba, ikusten dut ba, zineklubak etorkizuna duela. Bai, bai. Gauza ados haude nirekin. Bai, edo testu ingurua, gauza edo, panorean jartzeko. Iragan nostalgiko bai, baten gauza dela zinekluba, edo zinema aretoa bera, edo guk ezagutu izan dugun zinema bizitzeko modua. Orain Netflix garaian gaude, jokua aldatu da? Ba, eta gainera gu, lehen aipatu duguna, no? Gu aholkulari bezala, edo gomendiak egiteko, edo balorean jatzeko kontuak, edo testu inguruan, edo, bueno, irakasleak bazarete, ba, gero eta berriro de bueno ba topatzen duzu nola jendeak ba topatzen duen ba lehenengo aldiz Hisko, edo lehenengo aldiz Frislan edo lehenengo aldiz Buñuelo, ez dakit. Hori balorean jartzeko ba garrantzitsuak dira hori bezalako tresnak jakina, no? Edo Netflixera interneteko plataforma batera joaten bagara, oraindik ez daude hainbeste, baina imaginatu ez dakit 5 urte barru badaudean ez dakit 20.000 film. Duan ze aukeratu, zergatik hori aukeratu, nola aukeratu, no? Hori bideratzeko baitare, ba, hori informatu behar zara, edo zinemaldi batean egon, edo, orduan, mediazio lan hori oso garrantzitsua da baita, eta nik uste dut, alde horretatik joan behar duguna, no? Dena handago, baina zuri ze interesatzen zaizu, no? Edo ze topatu nahi duzu, no? Orduan, bueno, nik uste dut orientazio prozesu hori, ba, bueno, edo prozesu horretan ba, bueno, badagoela gure lana, edo ikasle lana, edo gurasoen lana, edo lagunen lana, no? Gomendioak, edo Twitterren bidez, edo FSR sozialetan bidez, no? Orain badaude komunitate handiak eta oso handiak, baina virtualki, ez fizikoki. Orain, bueno, ba, milaka pertsona ikus dezakete fil bat mementu berean, mundu osoan, 500 pertsonekin konparatuta zineareto batean, no? Orduan, hori da, beste komunitate edo beste ekitaldi kolektibo bat oso desberdina. Eta horrek ez du esan nahi, mediazioaren beharrik ez dagoenik. Bai, beti. Agian gero, agian inoiz baino gehiago, ezta?
Nik komentatu nahi dut ze Keparen analisia oso ondo iruditu zait, baina azken asunto horrekin, osea, instituzionala eta politiko, osea, azkenean zer da, nork da ematen duena dirua, no? Hori ezin da, osea, niretzat ezinezkoa da, osea, benetan instituzioak gazte EI ematea dirua, bestela fagozitatzen du, osea, guztiz. Orduan, nik ustot, bai, haiek programatzen dutela eta interes, eta jendea joaten da eta oso arrakastatsua da, zuk esan duzulako lotura horrekin, baina ematen badie dirua edo kontrolatzen ja beste gauza bada. Segurazki gehiago dirua berezik emateatik iruditzen zaidalako justu egoera kontrakoa dela, alegia esaterako ba aipatu dituan bi musika klub hauek, ez? Bai. Sekulako, esan dut, bukuski batek adibidez, oraintxe beste afera bada, eh? baina sekulako arazoa ditu kontzertuak antolatzerakoan, edo beste da Gladys Day Festivala ere, yeah. Ni dakidan arabera, azkeneko momentu arte, zalantza erabatekoan egon zen, ba hori, ba, bueno, ba, ikusten dugulako, amagin mila euroko presupuesto bat okerez banago, edo antzeko zerbait, ba etzelako ailegatzen, eta instituzionaletik gan, ba zegoelako, iruditzen zait, hor badagoela, iruditzen zait justu, horiek instituzionaletik egon beharren jarrera bat, olako, osea, beraien ekimenez, kultura sustatzen ari diren erakundeak, babestu, babes guztia eman da, lagundu beharrean, hain justu ikusten dut justu kontrako bai, joera egiten ari dela, ez? Piskat, nerea hortiz joan, eh? Ez da, bai. Ados nago, baina nik uste dala gauza, osea, berez horrela delako, no? Osea, horrela delako eta gainera kontra egiteko eta hori... Beste aldetik ematen dio ba gazteari ba egiteko naia, no? Ba. Baita ere. Oso erraz jartzen badute eta oso ez dakit, hor badago nik uste domestikazioaren asuntoa, no? Bai, ni gaztean beste muturretik tira egitea tokatzen zait kasu honetan. Orduan bai, osea izan daiteke, ez? Domestikatua bai, baina kasu honetan iruditzen zait. Claro. Pixkat, osea, normalena izan, ez dira berezik dirua ematen ari, trabak jartzen, inkluso. Bai. Ba, bueno, bai, itzein dezakago. Bai, baina, hori, Donostian badaukagu egitura asko, erakunde asko, agente asko, bueno, ba, kultura programatzen batez ere, edo soltu baino programatzen, eta gira esan beste hiri batera joaten bazara, ba, hainbeste erakunde ez daudenean, ba, ateratzen da, ba, hori iniziatiba pribatua edo independientea edo zikinagoa, zuk esan duzun bezala, eta soltzen da, no? Nik hori ikusi dut adibidez Gasteizen, no? Gasteizen, ba, zegoen, aspaldi, ba, bueno, kultur eskaintza handia, eta zabela, eta mementu batean, ba, moztu egin zen, krisialdia, eta bar, eta egon da, ba, basamortu bat. Egonda basamortu bat eta basamortu horretatik ba hasi dira ateratzen ekimen pribatu eta independiente eta alternatibagoak oso interesgarriak, ezta? Eta orduan bueno, ba pizkanaka ateratzen gaiera, baina ze geltatuko da hori agian haiek bueno, ba orain erakundeak joango dira hori hori altzeko edo hori jan egiteko eta pizkat bueno, asimilatzeko baita handago arriskoa, no? Baina nire uste dut direla prozesuak baita ere, no? Eta hemen hainbeste kontu daudenez, ba, zailagoa da ba, zure lekua edo hautsune edo ez dakit esparroa aurkitzea baita ere, no? Nik uste. Gero sinema industria bezala komplexua da, ez da filma bat egiteko alegina, bueno, olatzek badaki, ba, prozesu denbora luzeak eskatzen du, diru iturri asko eta anitzak, asko negoziatu behar da, jende askorekin, ezta? Agian horrek egiten du zinemaren mundua nahiko arrotz, ba, gazten ikuspuntutik, edo nahiz eta orain baliabide teknikoak errazagoak eta merkagoak diren, ala ez? Bai, osea, bueno, ez dakit, osea, egin alda, baina sartzea zirkuitoetan nik egin ditut hainbat pelikula ez industrialak, nolabait presupuestorik gabe, ba nire kamararekin, ba Jorgenen etxean Haitin, egin nuen lehenengo dokumentala eta 50 minutukoa, baina
Gero, ezin duzu sartu zirkuitoan, osea, oso arraroa da zirkuitotan sartzea, eta nik pentsatzen dut igual pelikula hori interesgarriagoa da industriala. Baina, osea, ez dago nola bait eredua, eta badago oso banatuta dago, osea, produktora batek eramaten badu eta egiten badu produktoa, ja beste liga batean zaoz, nola bait esateko, osea, eta zirkuito batean sartzen zara. Egiten baduzu hori zure kabuz gauzak, egin aldira, baina ez zara normalean sartzen zirkuitoetan. Nik uste dut hor dagoela kontu bat hemen, alegia, zinema industria normalizatu batean, agian litzateke pasako, baina hemengoan gertatzen dena, ez dakit, igual ez zaudete ados, baina botako dizuet. Eta pixkat kimuaken kontua, ez, hemen gazte batek, seguru aski bere film bat egiten duenean, trampolin funtzioa egiteko daukan, gertuen daukan ekimena, kimuak bat izan daiteke, ez, horrek. Zer gertatzen da, niri dutzen zegara, kimuaken bertan, izan beharrean nola egiteko funtzio hori, ez, ez esango talentu berriak, baina bintzat, generazio berriak zinema zaletzen direnak, horiei, trampolin funtzioa eman beharrean, zer gertatu da, ba, inkluso Euskal Herrian bertan, ja, zinemagile konsagratuak direnak, duela, urte pila bat, kimuak irabazi zutenak, ari dira, gaur egun ere, oraindik kimuak irabazten, ez? Orduan, klaro, kontu da, kimuaken ondoren trampolin bat, badela baina eskiz dagoela nola saltatu, alegia hori dela, kasi sabaia, ez? Orduan, iruditzen zait, ba, sabai horren kontra jotzen dugula etengabe, eta hori dela, ba, hori, industria, oraindik normalizatu ez den industria baten, zera, kausa. Ezken nola urte hauetan ikusi izan ditugu hainbat filma, nola baita kristalesko zabai hori hautsi dituztenak, ez da, Loreak, Amama, ikusiko dugun Handia, edo... Baina, pero oso presupuesto guztiarekin, eh? Osea, Euskal Jaurlaritzak ematen die presupuesto osoa. Eta justo hori esaten du, osea, kimuak irabazten dutenak, horiek dira, osea, eso horiek igual, baina horiek, baina bai, antzekoak, osea, Borjako bea gazagizer, eta genero aldetik ere oso kezkagarria, nor ikusten baduzu kimuen sariak eta bar, baina baita ere hori, osea, hori da kimuak deitzea, ere, osea, ni lotxagarria iruditzen zait, eta publikoki esaten dut, osea, kimuaren programa edo berritzen dute, eta baita ere ere dantza, Telmo Esnalen dantza proiektua, orain, osea, dara mala ez dakitzen batu, osea, jaso egin du presupuesto iaia osoa Eusko Jaurlaritzakoa. Eta ni pentsatzen dut, osea, hori kezkagarria dela. Ni ez naiz kimuakeko ordezkaria, baina egon naizen ez. Epai maian zenbait urte, zerbait esan behar dut horri buruz, zeren... Ba, egia da, hausnarketa hori badagoela, eta egia da, izan daiteke baita ere, ja, labun metratxaie profesionalak daukaguna. Ez dira onak gainera. Ja, bueno, hori ja, ez da baita dut zekiko. Osea, labur metraiak dira oso, osea, baina topikoak. Baina zer da kimuakeko helburua, labur metrai onenak aukeratzea, edo labur metrai berriak, edo zuzendari berriak saltzea. Nik uste dut, eztabaide horretan dagoela funtsa, nik gonbidatzen zaitut laro gaita mar labur metrai guztiak ikustera, eta gero esango dira zuzaitut diren onenak zuretzat, baina bai, irizpide hori, talentu berriak, edo agian zehozer desberdina daukatenak, eta bat, nik uste dut garantzitsua dela sartzea, agian asmatu behar da bi, ez dakit, bi atal, edo ez dakit, bi liga gaizke esan da dago, baina bi atal bata, onenak eta profesionalenak eta bestea gazten txat, eta garrantzitsuak, bueno, mail berean baita ere, baina nik badakit hori, asunarketa hori badagoela, baina hau da geltatzen dena, hainbeste urte dara matxaten ekimenekin, eta sortzen da, pizkat zirkulo hori baita ere. Ez egin behin irabazi dezula, ez denuke berriro... Ez denuke zure buru aurkeztu, nik hori askotan pentsatu den, ni... ez dakize zuzendaria banaiz, bagian ez dauka zentxurikan egotea, zeren nire labur metraia ja egongo da festival guztietan, ja ezaguna naizelako eta bere kalitateagatik, eta ez dut behar, kimuak ez dut behar. Gure gauza da, gero kimuak ematen duena, dela zinemaldi guztietarako sarbidea, ez? Ezkenean ez da soilikan, bai, soilikan esatea zeintzu diren oberenak. Bai, da bantaila bat, egia da. Baina, bueno, nik uste bai ezakita adina batik edo ia...
lehenago ere irabazi izan dezun, izan liteke ez, nolabait talentu berriai berriro bidea emateko modu bat edo aukerak ematekoa, ez? Bestela egia da, gelditzen dela oso zirkulo itxean, baina badakit ere hausnarketa hori martxan dagoela, generoarena ere bai, eta nolabait produkzio... Ez, haundiak ez, azkenean labur metraietan oso haundiak ez, baina oso ekoiztuak izan direla, eta nik uste azkeneko urte hauetan Las Chicas de Pasaik, eta gero... Kale begiak, adibidez Kale begian, hori izan niretzat korto bakarra, benetan merezizuela, como korto... Lagunak egiten ari zara, No, baina ez kegia da, porque claro, da, son producciones así... Eta egiten duzu, badaukat ideia bat, eta egiten du, bada, ezke hori ez da... Interesatzen zait fenomenoa justu hori, ba, nolabait, lehiaketetan, normalean, ba, azteko pentsatuta direnak, eta gazteak, ba, bueno, iniziatzeko ritual batzuetan, nolabait, euskal kulturan, ba, ikusten dugun fenomeno hau, ez da, ba, literaturan ere gertatzen da, oza, unibertsitatea, batean antolatzen ditugun lehiaketetan ere, hori, jendeak bihurtzen da lehiaket, hori, profesional bat lehiaketetan, ez da? Nire ustez horrek zerbait esaten digu, ba, justu gure kultur ekosistemaren prekariotasuna, ez da? Ez dakit beste tokitan ala gertatzen den, baina, ala da, euskal kultura berez, euskal zinema, bereziki hauskorra da, eta horregatik ikusten ditugu horrelako fenomenoak. Ni kontatu aldut, adibidez, Dinamarkan nola funtzionatzen den, osea, emateko, osea, laguntza emateko, eta nola defenditzen duzu proiektua, no? Osea, haiek egiten, osea, zu joaten zara, edo zein momentu doa Danish Film Instituto bara, eta han, ba, pertsona bat, ba, daude lau pertsona, ba, jasotzeko proiektuak, eta berarekin hitz egiten duzu, eta berak pentsatzen du, aber, gustatzen zaion ala ez, eta laguntzen zaitu, ba, garatzen baitare, eta horren, aukeratzen dute proiektua. Nolabait, ba, instituzioa berak lan egiten du zurekin garatzeko proiektua, edo ez ba zaio interesatzen, ba, ez esaten dizu. Baina, klaro, hemen egin behar duzuna da, irekitzen da epea, sartzen duzu dena. Osea, orduan, 100 proiektua daude, eta badaukazu, egin behar duzu, haiek eskatzen dizutena, dala, labu, osea, hori, ba... Bai, memoria bat, eskaleta bat, ez dakit zer, igual zure proiektuan ez dakala zer ikusi horrekin, ba, dokumental bat dalako, ba, ez dakit, oza, zinea oso berezi eta oso heterogenioa da. Orduan, igual, ba, jende batzuk ez du gidoia egiten, beste egiten duten moduan, bueno, berezitasun dauka, no, bakoitzak. Eta orduan, klaro, besteak puntuazioa bat egin, kuantitatiboki, eta hori unibertsitatean ere gertatzen zaigo, kuantitatiboki baloratu egin behar dugula proiektuak eta pertsonak eta bar. Eta orduan hori ez du funtzionatzen, ez du funtzionatzen porque normalean ez dakizu, horretan egoten bazara, normalean zer egiten duzu, arrakazta euki duenari emon berriro. Bai, Mateo, prinsipioa, ez da? Gainera, esango nuke, kultura prekarioa dela per se, esan edet, azkenean, ibilbidea handia izan duten artistek eta sortzaiek, egunean beste ofizio batzuk egin behar dituzte, edo klasea eman, berdin zaitu unibertsitatetan edo eskoletan, edo beste nola baiteko lan batzuk egin, eta burura datorkizkit nahiko artista, bueno, artelekutik atrakotako generazioiek, no neuki dituzten erakusketa ikusgarriak eta nazioartean, baina hilabetean nola bukatuko duten ez dakiten, eta hitz egiten dut arrakasta izan dutenetaz. Osa, arrakasta izan ez dutenak, azken finean, gaur egun, ba, 30-40 urte bitarte dauzkaten artistak, zen badaude orain unibertsitatean ere, irten bide bezala klasak ematen doktora dutza egitea erabaki dutenak, ze artista bezala ez dakite lana edo nola sustengatuko diren, ez? Hori, zinemara ere trasladatua, beste hainbeste da, urteak pasatzen dituzu produkzio bat aurrera ateratzeko, eta hortik bizi izango zeran, pues ez dakizu, gero egin beharko dituzu anuntzioak komertzialak, edo komunikazio instituzional bat, eta bar, orduan,
Kultura per se prekarioa da, ez dakit herrialde hontan den edo guztietan, baina agian hemen batez ere, ez dago... Era eta txikiagoa bai. Izan da, edo... Eta oso komplikatua da, bai daudela subentzio sistemak, baina gero ere hortik ateratzea zaila da, osea, kultura sustengarria egitea agian gehiegi exigetzea da, ez? Eta hori ja, bueno, beste eztabaida bada, ez nola baloratzen duzun artea, nola baloratzen duzun ze sortzailerik gabe ez dago kultura eta hortaz ez da konturatzen, ez? Baina gero erakusketa bat sartzea ikusteko 5 € ordaindu behar baditugu, bueno, ba ez gatoz, ez? Etortzera doainik den egunean. Orduan, zentzu horretan ere bai guk gure buruari esatea kulturak daukan balioa, gero kate horrek ondo funtzionatzeko garrantzitsua da. Baina ez gaude ainoituak, tamalez. Ez horrekin lotuta ni, literaturan ere, eske hori da kontua, duela gutxi tokatu zitzaidan erreportaje bat egitea euskal literaturari buruz, eta galdera zen, bueno, pixka bat, ze sarik eta sistema dauden, eta beste, eta bueno, pixka bat ikertzen hor, datu batera nuen, eta zen, gaur egun, euskaraz, narratiba edo poesia, bietako bat, demagun, publikatu duten gazteak 30 urtetik berakoak, 30 urte edo gutxiagokoak, ziren, nez, 10 edo 11. Claro, eta horren atzean dago, datu horretatik tiraka kontua zen, zergatik hori, ez? Bueno, 1000 faktore dongo dira fijo, eta ez da erresa simplifikatzea, ba, faktoretako bada batez ere, gazte izanik krisialde ekonomikoarekin eta nahiko lan, egunean lan egin eta abertzen jartzen den, etxera ailegatu eta falostean novela bat idazten, ez? Hori batetik, ez? Baina bestalde ere, gero ja beka sistemetara eta joz, bateratzen zen kontuetako batzen, jendeari elkarrezketak egiten eta bar, beka sistemak ere gaur egun joera jakin badautela, ez? Alegia, sari, irabazlea saritzen da, bat, alegia, hautatzen da bat, eta parte hartzen duten gainontzeko guztiak baztertzen dira. Horrek eragiten du, adibidez, Igartza saria, da, euskal literaturara gazte batek aurkezteko dukan beka bakarra, esango nuke. Eta Igartza sarian ematen dira 6.000 euro beka lortzen duen ari, ez? Baina, karo, Igartza saria da urtean, bat, ordan Igartza saria aurkezten diren beste proiektu guztiak baztertu egiten dira, ez? Ordan, klaro, nik uste dut horrek sortzen duela dinamika bat, dala, zuk, demagun, zure proiektua aurkeztu duzu Igartza sarira, ez dizuten ematen, hurrengo urtean aurkeztu duzu, ez dizuten ematen, eta nolait, karo, publikatzeko aukera, jende askok ere, nola, sariekin eta bar, identifikatzen duen, bazkenerako desmotivazio bat ere sortu dezake gazte batzuen gan, ez? Eta beste gauzetako bazen baita ere, ateratzen zena, saritu beharrean, alegia, sari sistema hori erabili beharrean, alegia, saridun bat eta beste guztiak bazertuak, zeratik ez ote ziren bestelako sariketa mota batzuk ere ateratzen. Adibidez, hemen aipatuena prozesua bera babestea, ez? Alegia, ez egon modu prekarioan etxean novela guztia idazten eta gero bukatutakoan aurkeztu eta saritzen badizute ondo, baizik eta ja behin novela proiektu pixka bat daukazunean eta pues eman dizazukela hori aurrera ateratzeko dirua, ez? Eta bueno, uste dut baina Eusko Jaurlaritzak aurten egin duela aldaketa txiki bat eta sortu dituela beka txiki batzuk hortik, baina bueno. Bueno, hori. Bueno, miraria dirude hainbeste zailtasunekin ba, kultura mugitzea eta hala eta guztiz ere mugitu egiten da. Ez dakit, ikusiko dugu etorkizunean ba, euskal filma batek maskorra eskuratzen edo agian aurten... Baina Oskarretan egon gara edo bai. Oskarren atarian, osea, que... Bai, antxikia izan da, bueno, ba, lortu dugu zenbait produktu ba, kanpora ateratzea, eta, bueno, nik ikusi dut dagoeneko Handia filma adibidez, eta nik uste dut Handia filma publikorako egindako film bat da, oso klasikoa, oso txukuna, ekoizpena, bueno, ez da luxuzkoa, baina oso zainduta da, eta ematen du, eta ez dauka ezer inbidiatzeko Hollywoodeko produkzio batekin, no? Agian, bueno, zail ofizialean lehiatuko da. Bai, bai, eta oso gomendagarria, unkigarria, bai, klasikoa ikuspuntu horretatik, no? Eta ziurazki, ba, ziurnago kanpoan asko ikusiko dela baita ere, no? Eta hemengo historio bat da, oso bertako historioa ba, no? Lezoko... Publikoari hitza eman baino lehenago beti gustatzen zait, ba... aholku batzuk partekatzea, gainera aprobetsatuz ba, barnean zaudetela. Orduan Handia gomendatzen duzu. Bai, bai, ni bai. Ikusi behar. Eta beste zerbait... Bai, bueno, hori bai zinemaldian edo gero zinearetuetan, zeren...
Bai, baina, Anek aipatu duen bezala, batzuta zinemaldia da, ba, abagune aparta, justu normalean ikusiko ez dugun hori ikusteko, bai, ez da? Bai, hori da, ikusteko. Baldago zerbait berezia gomendagarria? Ba, ez dakit niri apuntatu da bokat, ez, egun hauetan baskotan galdetzen digute, no? Nik uste, bueno, adibidez, Le Lion et Mort ce soir, Frantziako film hori Jean-Pierre Léo Trifoteko aktorearekin eta bere zuzendariak oso interesgarriak dira, bueno, Yuki eta Nina egin zuten, niretzat oso film bitxia eta oso berezia izan zena, eta hori zaila ofizialean dago, adibidez, edo zinegile berrietan Apostasi, Princesita, Billy's Rock Stars, baita ere, adibidez, edo Zabaltegin, adibidez, The Square, Ruben Ostlunek zuzendutakoa, edo Slibris, bueno, New Yorkeko liburutegiari buruzko dokumental izugarria, Frederik Luzea. Baina nik uste dut oso apasionantea izan dela, bai, eta kultur maitale bazara eta liburu maitale bazara nik uste dut ikusi behar dela. Frederik Weismanek zuzendutako filma, no? Hori... Gainera uste dut tabakalera, emango dela, no? Adibidez edo. Edo, bueno, perlas edo bitxiak zaian, ba, zidari buruzko 120, bai, eunta hogei bat emantz pak minit filma baita ere oso inkugarria esan zen, kanesen egon zena, edo janekeren azkena, japien, jakina baita ere beti gustatzen zait. Niri Wonderstruck, Todd Haynesek zuzendutakoa, ez zaitan beste gustatzen, baina uste dut barrakasta izango duela... Baina ikusi duzu dagoeneko? Bai, ikusi nun, eta da La Invención de Hugo bezalako filma, zeren, bueno, autore edo egine berdina da, eta bueno, da, uste dut gazteen txat eta umeen txat ipuin polita bat dela, baina agiat, ez dakit, helduen txat, ez dakit, niretzat ekoizpen oso handia, oso luzuzkoa, baina historia hain zumea eta hain txikia denez. Bueno, pena ematen dit, hainbeste, bueno, hori komentatzen ari genuen, hainbeste diru sartzea, hain inofensiboak diren historioetak, no? Zeren, zertarako egin hori, nada, ipuintxo bat, eta hainbeste diru, hainbeste luzu, hainbeste aktore famatua, Eta orain da geltatzen ari dena baita ere Hollywoodeko filmekin, normalean, no? Edo zenbait kasutan, ez normalean, baina zenbait kasutan egile batzuk ba, pizkat babesten dira ba, konservadore jarrera batean, no? Eta hori bezalako ipuinak edo gauza oso tradizionalak egiten dituzten, eta niri pena ematen dit, no? Hau bezalako zuzendariak, edo Martin Scorsese, ba, La Invención de Hugo egitea, ba, bueno, ondo dago, zineari omenaldi bat, baina eske zuzendari honek egin duena, Toro Salvaje, Zerizer, ba, pizkat pena ematen dizu, no? Galtzea energia hori baita ere. No? Nik zinegile bati ja filma hon bat egiten badu, nik ja txalotzen dut. Ose, ja, horrekin ja nahikoa da, oso zinezkoa da beti asmatzea. Ez da? Baina, bueno, ordu bete igaro zaigu, abarrakabean, eta, bueno, agindu du nizuen bezala, ba, ordu bete pas ondoren, ja, zabalduko dugu eztabaida eta denon artean hitz egingo dugu. Zuek ere, ba, aldin badaukazue, ba, aholkuren bat, edo txartela ja erosita baldin badaukazue, ba, agian denon artean aholku horiek partika ditzakegu, edo zein galdera, komentarioa, kritika edo ekarpen. Kritika, ba. Baita. Bueno. Bai. Gipuzko osoa, haintzen dira. Ez da honestia betak, Gipuzko osoa.
Pelikula bat botatzen dute, bai. Bueno, eserlekuak ez dago egoteko morurik ordu batean han eseritza, eh? Dira, sekulakoak. Gero, egora, egiten du eko moduko bat, ez da eserren zuten edo oso txarto. Ez da, zuk esaten duzu, oi kultura, Donostiko kultura, nun da? Nik hori, ni benetan, bene-benetan, minduta nago gauza horrekin. Nik hasiko nahi zuen. Bueno, ni egon nahi ze auzo batean lan egiten, eh? Osea, Intxaurgondon egon nahi kulturetxe arduradun bezala eta zuzendari bezala, eta ezagutzen dut manaiko ondo jakina gure kulturetxeak, eta badaki badaudela akatsak eta egituretan, eta bar, baina programazio aldetik nik uste dut ba, nahiko kontu desente daudela, bai, txaldiak, bai, zineklubat, bai, hemen amaran adibidez, zine emanaldiak, tailerrak, liburutegian egiten diren solas aldiak, idazleekin, ez dakiz zer. Gure buruari, bueno, esaten diogu, no? Jo, hainbeste programazio daukagu, baina egia esan gero, jendearen erantzuna, ba, bueno, ez da, haian dia, zeintzen diren arrazoiak ez dakit, baina egon badago. Kritikak admititzen ditugu baita ere, ziur aski, ze motatako kultura edo non baita ere, no? Eta beti gure buruari esaten dugu, agian ez da hain erakargarria jendearen txat, eta jendeak ere normalean nahiago du erdialdera joatea, film bat ikustera, bere auzoan baino, zeren baloratzen du gehiago antxoki zargan ikustea, fil berdina, eh? Edo Intxaurrondon jarrita, edo egian jarrita, edo amaran, eta ez du inporta inbeste aretoa, bueno, badaude areto beak eta okerragoak, hori argi eta garbi, baina pizkat publiko bezala, publikoak ere badauka, ez dakit nola esan, baloratzen du gutxiago bere auzoan gertatzen dena, eta askotan oso interesgarria da, eta gauza oso interesgarriak egiten dira, eta saiakera egiten ari gara baita ere, ni orain Donostia kultura bezala hitz eginda, ba deszentralizazioa hori baita ere egiteko, no? Baina beti ez da erraza, adibidez literatun programarekin, no? Literatun programarekin, bai idazle handiak egon dira, bai Altxan, bai Amaran, bai, bueno, Mengrosen, Okendon, baina, bueno, ulertzen dut, eta gero Gipuzkoari buruz, bueno, nik ezagutzen dut ditut adibidez zineklub batzuk, zenbait herrietan, egon naiz, solasaldi batzuetan, zineklubeetan, Beasainen eta beste ergietan, eta bueno, badaude kontuak, baina gero zuk ere bilatu behar duzu, edo ni badaki buzoi guztietan, auzoko buzoi guztietan saltzen dela programa, hori auzo zauzo, no? Kulturetxei dagokien ez. Eta gian aipatzea ere bai, niri dagokite horren beste gehiago zuri egian, bai dago lausnarketa bat Donostia kulturan bertan, pixkat guztiaren inguran, ez? Ze ia da kulturretxeak jaiotzen direla duela zenbat, hogeita bost urte. Eta pixkat hoien transformazioa ere bai, bueno, ekarpen oso nahi indutela auzoetara, baina agian orain beste momentu batetan gaudela, eta 2006-ren etorrerarekin, Tabakalera, Koldo Mitxelenaren berri ikuntzarekin ere bai, bueno, iria eta auzoak nola pentsatzen ditugun, ez? Eta egia da, gero lurraldea, bueno, beste eremu bat dela, kulturretxez ere nolabait asetuta dagoela, eta ados nago pentsatu behar dela, irian gertatzen dena, estrategikoki nola eraman lurraldera. Eta Tabakalerari dagokionez, gainera, hiru instituzio desberdinek parte hartzen duten
proiektua da, ez bakarrik udala, baizik eta diputazioa, eta Eusko Jaularitza, ez, eta hor gogoeta hori badago, oraintxe bertan, gehiago gaude zentratuak sortzaileetan, ez, erkidego mailan sortzaile guztiekin lan egiten, berez zerbitzu hori ematen degula pentsatzen dugu, eta baita ere eskolekin lanean, ez, lurraldeko bi eskolekin proiektu konkretuak dauzkagu oraintxe bertan, eta esan, lehen esan bezala, nik usten dut kultura ez dela bakarrikan programazioa, ez? Dago eremu bat non programazioa den, eta beste bat gehiago zerbitzu bezala bideratua, edo eta baliabide bezala, ez? Orduan, bueno, nik usten dut asko dagoela egiteko oraindik, eta Tabakalera egia auzoan dago. Nik usten dut transformazio handi bat egon dela Tabakalera iriki denetik, urbanistikoki edo hirigintzaren inguruan, eta orain zentroa desplazatu egin dela nolabait. Auzoarekin lan egin dugu eta lan egiten jarraitzen dugu ikastetxeekin. Eta tamalez, ba, irudi hori Tabakalera utxik dagoen espazio bat umez beteta dagoela, ba, pena handia ematen dit hori entzuteak. Galdetuko nuke, ia ez dagoen kuriositaterik ere bai programak jasotzeko eta pixka bat begiratzeko espazioetan zer dagoen. Bi erakusketa areto daude, zinema programazio bat, kutxak dauzkan aula guztiak, ez, ikasgelak, yoga hasita, baino makramea jarraituz, DJ izatea, solasaldiak daude, nik usten dut, badagola, kontutan izanik ere bai, bulegoak daudela hor, zinemaldiak bere burmuina esateagatik hor dauka, filmategiak berdin, bere fondoekin, orduan, ez da soilikan programa publikorako espazio bat, baizik eta sorkuntza hori bideratzeko, ez? Baina ia da kritika hori jasotzen degula eta kritika horretan erai lanean gaudela. Ezinbestean Tabakalera eraikin bat ere bada, ez? Eta hor ematen zaion erabilpen horri, bueno, bueltak eman behar dizkiogu, lehen osaten genuen bezala gazteak hor daude eta gazteekin lanean gaude. Orduan, bueno, tamalez, lehenengo irudia hori balin bada eta pentsatzen bada aratago ez dagoela ezer gehiago, bueno, ba ez gaude lana ondo egiten dirudienez, baina nik ere bai gonbidatzen ditut hiritarrak zentzu horretan kuriositate pixka gehiagorekin ere bai, bueno, bertan dauden edukiak ere ikustea. Ni erabat ziur nago. Aniorgatik zatozen aldetik, ba... Nahinun... Pixka bat kontra egiteko hau behi. Era ziur nago, bai Donostia kulturan, bai Tabakaleran, eta bar, debateo ematen ari dela, eta ziur nago gainera kultura deszentralitzatzeko, osea, sinisten detera bat, horretan zabiltzatela, eta bar, baina ala eta guztiz ere, ez naiz harritzen pertzepzio hori egotearekin. Zergatik, bai irutzen zaito sartzen dela proiektzioaren auzia. Alegia, baude, kultur ekitaldi batzuk proiektzio izugarria daukatenak eta beste batzuk proiektzio asko zere gutxiago izaten dutenak, ez? Eta kasu honetan nik uste pertzepzio hori zuzenean lotuta dagoela proiektzioaren kontuarekin. Ze, Donosti bada, eta hau lotzen dut, eventuaren kulturaren auzi horrekin, ez? Zinemaldia, musika magostaldia, jazaldia, hori evento horiek dira proiektzio aldetik, titularrik handienak okupatzen dituztenak, egunkariek bombo gehien ematen dizkietenak, ez? Eta, karo, horrek guztiak, niretzako, evento guzti horiek zuzenean daude lotuta, nolait, hiriaren marka jakin bat elikatzearekin, ez? Eta, ze pasatzen da, hiriaren marka jakin hori elikatze edo marka jakin horretan kabidarik ez duten bestelako kultur ekimenek ez dutela alako proiektzio horiek izaten. Orduan, zentzu horretan, normala dituz zait, pertzepzio hori daukitzea, ze ziur aski hori ez, ziur aski jendeak identifikatzen du Donostia marka batekin eta marka horren barruan egiten diren kultur eventuekin ez. Nire ustez, badauzka beste arrisku batzuk ere eventuaren kultura delako horrek ez, esate baterako zifren asuntuan. Niretzako nahiko arriskutsua da, eta irutzen zait, kultura baloratzen denean askotan zifren arabera baloratzen dela, ez? Evento bat arrakastatxua da jende asko joan bada, ez da arrakastatxua ez bada jende asko joan, ez? Aurrekoan, hemen aste nagusian, Laureja Bangok jotzen du kontzertu bat Sauesen, eta aurrengo gunean, periodikoetan irakurri dezakezu, oso arrotzeko moduko motibo bat balitzen zela, ba, betezuela Saues hasita guka, ez? Ni horrelakoetan, beti gogoratzen naiz, adibide, nahiko betiko adibidea da, baina niri asko balio dit. Eta da,
Sex Pistolsek eman zuenean kontzertu bat Manchesterren, uste dut, 70-ko hamarkadan eman zuela. Izan zen, gaur egungo, zifren ikuspegitik, frakaso totala. Publikoan zauden 40 pertsona. Ze pasa zen, publiko horretan 40 pertsona egon arren, 40 pertsona horien artean zeudela, Ian Curtis, gerora Joy Division sortuko zuena, edo Desmitzeko kantantea, edo, kualitatiboki publikoan zegoen oso jende ona, ez? Orduan, kontzertu hori historiaren ikuspegitik ze izan zen frakaso bat ala exito totala, ez? Ze, historikoa da. Historikoa, eta izan da gainera historiara pasada, rockaren historia aldatu zuen kontzertu bezala, ez? Orain iruditzen zait, zifrekin tematuta gaudela, eventuaren kulturari tiraka, eta zifrak, ba, evidentemente, baina nire dutzet, transmisioa ez dela kuantitatiboa, baizik eta kualitatiboa, ez? Bata bestarekin lotua dagoela, ziurraski bai, baina zifretan bakarrik tematzen baldin bagara, ari gara beste irizpide asko, oso importanteak alde batera uzten, eta ziurraski zifra baina asko zere garantzitsua. Posten naiz hori entzuteaz, hemen, gutxi gaude, baina honak. Filosofo bat aipatzea arren, Heraklito. Bai, Heraklito, eta hau izango da filosofiako aipu bakarra gau ez. Esan zioten Heraklitori jarraitzele bakarra zuela, ez da? Eta berak erantzun zuen, ez aita jola bakarra izatea, baldin eta onena bada. Eta, bueno, ba, hemen gutxi izan arren, agian onenak edo auskalo hau ekitaldi historikotzat emango dugun. Bueno, Donostiako kultur historia txiki honetan, ezta. Sortziterdiak dira eta baditugu oraindik 5 minutu elkarrekin eztabaidatzeko. Baina sortziterditan bukatutzat emango dugu. Beraz, aprobetxatu dezagun orain. Gaztelaniaz egin nahi baduzue, arazorik ez, importanteena da, bueno, jarraitzea apur batez eta aprobetxatzea aukera hau. Nik kualitatiboaren asuntoarekin azken finean komentatu da, ba, etorkizunea edo porvenir edo zer etorriko dan, no? Eta nik pentsatzen dudala beti gaudela nola bait, ba, nik uste bazegoela ladrillo bat, ba, 3000 urte zeuzkana, eta jartzen zuela, los jóvenes de, bueno, arameon edo ez dakitze hizkuntzan, no? Los jóvenes de hoy están perdidos y van a destrozar nuestra cultura, eta ez dakitzer, eta hori pertzeptzio hori beti euki dugula, no? Belaunaldiz, belaunaldi. Orduan, da, osea, kultura minoritarioa da, osea, kultura ona minoritarioa da, orokorrean, berez, kultura ez delako imaginarioa sustatzeko gauza bat, baizik kultura da apurtzeko, no? Palklik esaten du, el arte hace un llamado a un pueblo que no existe. Oraindik ez dala existitzen. Orduan kultura berez ona minoritarioa da, naiz eta demokratizatu nahi dugula, eta bai akademia grekin egin genuen hori. Hori ez da, tradizioaren eta berrikuntzaren artekoa. Horregatik kualitatiboki hori nik uste dut oso garrantzitsua dela. Bai, baita ere proiektuetan, beketan, eta kualitatea nolabait, eta sustatzea kualitatea eta kuantitatiboki den guztia pues, ustea para las cuestiones políticas, estadistikak eta hori, no? Kulturan sartu egin behar dela beste logika bat. No? Zer, aldi berean, kulturaren eremua da, eremu bilatua eta preziatua, eta han interesak ere badaude. Haren prekariotasunak ez du esan nahi garrantzia ez duenik. Ba, telefonikak edo, ez dakit, ba, Hitchcocken erakusketa telefonikak ekoiztu du, ez da? Kulturaren eremua, hezkuntzaren eremua oroar, bada gerra eremu bat nolabait. Gure harretaren bila, gure interesan eta gure atxikimenduaren bila, han dago saltza asko. Bai. Gaztelaniaz nahi baduzu, txetxu, arazori gabe. No se graba. Bueno, es una duda que me ha surgido cuando os estaba escuchando, porque, por un lado, de alguna manera, pues, uno se queja de la precariedad en la cultura, de que es precaria, etcétera, de que hay dificultades para que la gente joven pues, publique, haga cosas, etcétera. Pero, por otro lado,
y es muy interesante lo que decía Olatz al principio, parece ser que un sitio demasiado ordenado no es fuente de creatividad, ¿no? Que precisamente en sitios más, con más conflicto, más confusión, menos orden, uno piensa, por ejemplo, en el cine latinoamericano de los últimos años, en Argentina, en México, ¿no? En Chile, que es muy creativo en contextos sociales muy duros, ¿no? Entonces, parece que hay una tensión. Por un lado nos quejamos de la precariedad, pero por otro lado parece ser que en esos contextos de conflicto hay más creatividad, ¿no? ¿Con qué nos quedamos? A mí Donosti me parece una ciudad muy ordenada, quizás demasiado ordenada también. Entonces, ¿estamos condenados en una ciudad así a tener una cultura más plana o menos creativa? Yo lo lanzo y a ver qué me decís. Es que yo creo que la precariedad no está Bai, prekaritatea ez dagoela ez baian zikinkeri horrekin, ez? Edo desorden horrekin. Desordena egon daiteke dela nolabait. Eta nik uste dut galera egin behar diogula gure buruari kulturaren bidez zer lortzen dugun. Kultura estetika da, baina politika ere bada zentzu horretan, ez? Eta kulturaren medio bai daukagula posibilitatea nolabait salaketak edo egiteko edo esfera publikoan eztabaida sustatzeko, ez? Eta horretarako desorden hori behar dugu. Dena hain planoa baldin bada eta horretan ados nator Olatzekin. Agian ez nik uste dut Donostiak aldatu dula, baina Bilborekin zeatua alderatua noski garbiagoa dela eta ordenatuagoa, baina Bilbo ere aldatu da zentzu horretan. Eta bai esango nukela prekaritatea leku txukunetan ere existitzen dela. Gero ere badago la cultura del espectáculo, diru asko dagoela hor sartuta, ez? Orduan da ez dago eremu, eta ber, gu kulturan bizi gea, eta bueno, nik negatik hitz egiten dut, nik soldata badaukat instituzio batetan. Baina artista batek aurten erakusketa bat bakarrik egite badu, gero urte osorako gauza asko topatu behar ditu lan egiteko, ez? Edo komisario independenteak, edo kritikariak, ez? Nik uste dut dela eremu bat ez dagola estrukturatua, ez dakit estrukturatua egon behar duen, eh? Baina prekarioa dela, bai, tamalez. Eta gero badaude sortzaileak dauden kontra, profesionaltasunen kontra daudenak baitare existitzen dira, no? Zer nahi duzu kultura saltzaile bezala, profesionala izatea eta soldata bat izatea eta kulturaekin bizi edo kultura ikusten duzu beste era batetik, no? Beste lan bat duzu eta eskultorea zara edo margolaria edo bideoak egiten duzu eta YouTubeen jartzen dituzu eta nahi duzu da mundua ikustea zure paranoiak eta bar, eta nor pasatuko da historia edo hori, nor gogoratuko dugu, no? Sex Pistols amaterrak zirenean, edo Sex Pistols ja profesionalak zirenean, eta ja bukatu zen asuntoa eta historia, no? Eta Sex Pistols gogoratzen dugu, eta ziren, ba, bueno, ba, hori, ba, gauza guztiz alternatiboa, eta helburua esen monetizatzea, edo dirua irabaztea horrekin, no? Edo... Eta paradogikoa da azkenean, horren inguruan industria badagola sortuta, industria kulturalen inguruan, ez? Eta berriro diot, erakundea bera ere bai, baino perjudikatuena azkenean beti artista da, ez? Eta aztu ditezegu artistari gabe ez dagoela horrelako eremurik, eta horrelako eremurik gabe ez dagoela industria hau, edo horren beste jende honen inguruan lanean. Orduan, bueno, batzutan erakundeetatik lanean gaudenean eta fakturen asuntoa eta gauzak hain rigidoak direnean, batzutan, bueno, duda sartzen zaizu, hemen artistak laguntzeko gaude, ez? Ez trabak jartzeko, baina berriro dijoa profesionalizazio horrekin, ez? Bueno, Euskalo, zinemaldi hau pasa ondoren, zeintzuk izango diren benetan historikotzat hartuko ditugun filmak aurten, eta agian, bueno, 20 urte pasata gero, zeintzuk gogoratuko ditugun, ezta? Nik dakidana da, duela gaur 20 urte, ba, hemen gaudenok, Donostiako kulturan, zer edo zer ba, eragina izan dugu, eta horregatik berriro eskertu nahi duzuet, ba, etorri izana,
zinemaldiaren aurretik, pixka bat tarte hau zabaltzeko. Gure bizitzetan ez da erresa, ba, tarte bat zabaltzea, ba, bueno, ba, ordu betez, ba, gai hauetaz, ba, mintzatzeko, ba, horregatik berriro ere San Telmo Museoari eskerrak eman, eta zuei guztioi etortzeagatik eta hau posible egiteagatik. Jarraitu dezakegu, ez da bai da, baina egin dezagun kanpoan, zerbait hartzen, eta bueno, zinemaldiari ja gutxi falta zaio etortzeko, baina eta guztiz ere, ez nuke ahaztu nahi, bihar ere hemen azken saioa daukagula, gai bitxi batekin, etorkizuna ez dugu utziko, baina galdetuko dugu ea etorkizuna aurreikusteko ba, zertarako balio duten espi horiek, inteligentzia zerbitzuek. Esklusiba bota dezaket. Bai, gauden jendearen txat. Zeren atxo hitz egin genuen utopia eta distopiari buruz, aurreratzea, ja aurrenko asteak iragarriko dugu, baina Tabakaleran egingo dugun Nosferatu ziklo berria azarotik ekaina arte izango da zine eta distopiari buruzkoa. Eta bi liburu argitaratuko dugu horrekin eta film desberdinak botako ditugu, haien artean El planeta de los simios, besteak beste, eta 1984, Un mundo feliz, eta horrelakoak, orduan nik uste dute atxoko itxaldia oso pizkat aperitibona izan zela. Horretan, gutxienez horretan, etorkizuna aurreikusi dugu, bai. Ezta? Bueno. Ailegatzen bagara, ekain arte, egongo gara distopian bueno. Sartuta. Bueno, potean nire kontura, Jose, bai. Ezkerrik asko. Bueno, horrengo arte.